Arratsaldeon. Gure kulturan ekarpen ugari egindakoa dugu Jon Maia, Jon Launa. Ni uste dut ez dela saldu behar norden, azken boladan ere gauza asko egite ditu, eta leku askotan saltzen da. Kantuan, eta bertxotan saltaz aparte. Baina gaur, hemen, Rio Mundo liburuaren egile gisa, gonbidatu dugu. Eskerrik asko zuzeratik. Zuri, gonbidatzea. Normalean, edo egoten da hemen eserita. Gaur, beran bultzatuta, ni topatzen hau zuen. Soilik gaurko saiorako, lasai. Ni proposatu omen nion liburu hau irakur gai zela, uste dut horrela zela, eta orduan esan egin alde. Zeratik ez da. Egia da, bere garaian oso gustura irakurri nuela liburu hau. Eta orain ere, bai. Nola edukiagatik, ala trataeragatik ere bai. Hasiko gara pixkat galderekin, eta lehenbizi liburuaren azala. Horatu, bai, ze azala. Liburuaren azala nahiko adierazkorra dirudi, baina zuretzat zer jasotzen du liburuaren azala? Bueno, txaldo. Azala inspiratua dago izenburuan. Izenburuaren adierazpen grafikoa izan nahi du. Ikusten da maleta bat, ibai batean, ezta? Baina jatorria du izenburuan. Izenburuan niretzak izan zen kriston alibilua bezala erabakin duenak Rio Mundo. Perfektua da. Eta zergatik, batetik, deskubritu nun ezagutu gabe. Rio Mundo da ur-jauzi handi bat. Nire aitonaren herritik nahiko hurbil dagona. Parke natural bat da, Rio Mundoko parke naturala, eta ur-jauzi erraldoi bada, 90 metrokoa edo da, kobazulo handi bat, eta kobazulo hortatik erreka bat ateratzen da eta erortzen da, eta juten da saltoka, putzuak egiten ditu, eta hori bisitatu lehike, eskaiera naturalak eta artifizialak ere badaude, igotzeko ur-jauziaren ondotik. Eta leku ikusgarria da, nik ez nekin existitzezanik, ez da itonari entzundarez, baina dokumentazio lanetan, inguruari buruz eta aurkitu nun leku bat Rio Mundo izenekoa, eta esan, joder, ezin da hon izenburu hoberik emigrante familia baten historia kontatzeko, ze azkenean emigrante bat ibai bat bezalakoa da, jaiotzen da leku batean, eta beste batean hiltzen da lurralde bat zeharkatu ondoren, ezta? Ibaia bezalaxe. Eta ibaia eta mundua elkartzen dituen izen bat, nik asmatu gabe, bera existitzen den izen bat, Rio Mundo, ezta? Iruditu zitzaidan perfektua, gainera, Abueloren herritik, hurbil dagoen leku bat izanik, are eta pertinenteago, ezta? Eta hori da, ikusten dana, Monti da Montorio, Esteban Montorio uste dela, Esteban, jarraitzen du uste de txalapartaren portadak egiten, porta pilo bat egiten ditu, azal pilo bat egiten ditu, eta berekin egin du. Liburua, lehenengo argitarapena 2005 da. Gaur esan nahi du 19 urte atera zela. Eta biziri dira hori. Bai. Liburuaren gaineko bilatzen dira ze kritika dauden, eta bi kritika topatu ditut, eta haietan oinarrituz prestatu ditugu galdera batzuk.
Bat, 2006an otsailean, Ariz Galarraga garan, eta esaten du 1987an jokatu zen bertsolari txapelketa nagusiko final hartan. Jonek kantatu zuen, nire naiz izango gai kantatzeko, baina bai irakurtzeko ze kantatu zuen. Eta kantatu zuen, ama Extremadura aita Zamoratik, abuela eta abuelo, haiek aurretik, herri hontan sustraitzen asmatzeagatik. Nik emaita dezaket guztien gainetik, euskeraz badakit, bertsoz darabilkit, dena zuengatik, halaxe dagokit, denek kantatu dute nire ahotik. Hemen aldago, nire galdera da, hemen aldago liburuaren ernamuina. Bai, zalantzari gabe hor hasten da Rio Mundo edo hor agertzen da lehenengo aldiz. Hemen hurbil, Belodromoan kantatu nuen bertso hori, eta final horren prestaketa lanetan aurkitu nuen poema bat, uste kontrazalean edo aipatzen dela, Bertolt Brechten poema bat, baina gehiago igual hausnarketa bat da, Canciones y Poemas liburuan, eta karo, nola Bertolt Brechtek hainbeste urte pasagarri izan zituen bere lurretik kanpo, asko idatzi zuen horri buruz, exilioari buruz eta zure lurretik kanpo bizitzari buruz, eta berak esatezun hausnarketa hortan maite duen guztia, bere lurra, bere umetako jolastokiak, bere etxea, familia, bere paisaiak, eguneroko lekuak, hori guztia bere gogoaren kontra utzi behar den persona ez da soilik emigrante bat, desterratu bat ere bada. Ez duelako bera askatasun ez erabaki hori guztia ustea, ezta? Eta txapelketa horren prestaketetan Bertolt Brecht irakurtzen ari nintzen, hortik janzteko eta idea gartzeko eta hori irakurri nunean lehenengo aldiz pentsatu nuen nire bizitzan, 25 urtekin, ontsu nire familiak egun jakin batian maitezun guztia utzizun. Ez nuen sekula pentsatu horri buruz. Ez nuen inoiz pentsatu nire familia emigrante familia bat zanik. Niretzazian erdaldunak eta ez nuen inoiz pentsatu historia bat egongo zanik. Beraien atzean hor hasi nintzen galdezka. Eta hor hasi nintzen gero liburuan agertuko zen guztia ezagutzen. Nik ez nekin nire aitona Albacetekoa zanik ere. Uste nuen Extremadura zara. Eta hor hasi nintzen jakiten republikanoak eta historia guztia eta kartzelan mozala. Eta Cabeza del Bueira, Extremadurara iritsi zela frentearekin, eta bar, eta gauza horiek, eta hor hartu nuen kontzientzia, eta poema horri esker, askotan uste dugu literatura dara, pasatzeko, entretenitzeko zerbait edo, baina poema horri esker eukin nik palanka bat edo helduleku bat, nire barruko ordurarteko hainbat komplejo eta gatazka identitari hori buelta ematen hasteko. Poema horrek eman zidan tresna, bere izan zen tresna, nire burua ulertzen hasteko, eta nire burua ulertzen hasteko ezinbestekoa izan zen nire familiaren historia eta beraiek ezagutzea eta ulertzea. Nik ez nuen onartzen nire burua, ez nuen onartzen nire familiaren identitate espainola. Niri horrek retxazoa sortze zidan. Niretzat espainola dena txarra zen. Eta ez nuen nahi, eta gutxiago bertsolari izanik, nire amakin gazteleraz hitz egitea, besteen aurrean, da nik ez nuen ezagutzen inor nire kasu berean. Eta orduan beti estali egin nuen, o disimulatu edo incluso retxazatu gurasoak ere bai, errenterin egin nuen bezala eta Xenpelar saria irabazi nunean.
Eta orduan, poema horrekin, final horren bezperatan lortu nuen buelta ematen hastia. Eta bertso horrekin atera nintzen armariotik, milaka personan aurrian eta kamara guztien aurrian, esanaz, aitortuz nire familiari, ni bertsotan ari banintzen, eta ni bertsolaria banintzen, horretxe bat izala, ez da, beraiek izandako ibilbide baten ondorioz, eta beraien erabakien eta aurtuen ondorioz. Eta horren, bertso hori da, gero mundo, kondensatua, bederatziko txiki batean sartua, gero mundu guztia, bai. Gero beste, aipamen bat egiten du Aritzek, esaten du, nik entresak egin dut, Aritz Galarrak esandako gauzetatik interesgarrienak, eta bigarren interesgarrien ditu zaidana da, berak esaten du, paralelismo baten bitartez, atze aurreak batzen ditu narratzaileak. Eta paralelismoa adierazi nahi zenuen, agian, pentsatu, jazarriak han eta hemen, errebelatzen han eta hemen. Pixka bat nahi nuen kontakizuna ez izatea erabat simplea. Kronologikoki, logikoa eta listo. Nahi nuen atzera eta aurrera ibiltzea pixka bat eta flashbackak egotea, ezta? Eta pixka bat ibiltze zitzaidan entretenitua izango zala horrela. Eta niko goratzen den ere helburua ez zala literatura egitea. Etzan behitu ondo idazten deten edo ez neukan nolako helbururik buruan. Niretzat premia zan mantxurriano, koreano, belarrimotz, maketo, familia baten historia kontatzea beraien begietatik eta euskeraz. Hori izan nik egin nahi nuen ekarpena. Zergatik? Helburuagatik. Zer ni berez, igual ez dirudi, zer gauza asko egiten ditut, baina alperra naiz. Eta tamaina ondako lan bat egiteko, ni ez daukako hori gorri idazten hasteko egunero. Horatzen ez Juan Mari Irigoyen entzun niola behin liburuak, ipurdiakin idazten diala. 6 ordu, 8 ordu, egunero, eta nik ezin dut hori. Niretzat hori zigor bat bezala da. Orduan motivazio bat atera behar den nonbaitetik. Eta nire motivazioa esango nuke zala politikoa edo soziala. Ni nahi nun etorkin hoiekiko euskaldunok ni barne genituen hainbat klitxe, estereotipo, aurreiritzi eta bar buskatzen laguntzea. Eta hemengoek ere ezagutzea haietako familia baten atzean ze historia egon ziteken. Hori izan nire helburua. Zen nik ordura arte bertxotan eta bakarrik kantatu nuen euskaldunaren ikuspegia. Bizitza guztian. Beti espainolen kontra, matizi gabe, ezagizu, matizi gabe. Oroar eta euskalduno, ezin dugu euskeraz bizi, humilatu egin gaituzte historikoki, dana, beti nik ezagutzen nun diskursua, noski, ez da, eta egia handi bat zena, ez da, neurri handi batean, baina aldi berean, esaten, nire familian kontra bezala egin naiz bizitzen, eta alderantziz, nire familia gatik naiz euskalduna. Beraz, denak ez gera berdinak, euskaldun denak ez dira honak, eta espainol denak ez dira txarrak, eta nik ez nuen inoiz entzun etorritako haien testigantzarik, ez bertxotan diskurso bat haiekiko empatiazkoa ere inoiz ez, espainolei buruzkoa, espainol emigrantei buruzko empatiarik.
eta libururik ere ez nuen ezagutzen. Gero ezagutu Cacereños, Raúl Guerrak idatzitako bat, eta bat, hori ere da erderaz eta beste ikuspegi batetik, ez da. Baina horrek motibatu nindun atzera aurrera horiek egitea, eta pixka bat, ez nuen nahi literatura egin saiatu nintzen bai pixka bat realismo magiko bat hori intentzioz egiten dut, eta hor dago Otxoa presentzia konstante bat, hori Telesforo Monzonen inspirazio badan niretzat, Otxo beltzak ez dik beste nahirik, Euskaldunak bana nintzea Otxo beltzak ez dik beste nahirik lepoan harturen zati hori, ez da. Eta hor inspiratua dago, nire aitona ere iztari furtiboa izanik Otxoak eta ere bazirenan, eta hor Otxoa nire familia beti egon da mehatxu baten azpian, bai Albaceten, bai Extremaduran, da bai Euskal Herrian, ez da. Eta hori nahi nuen adierazi Otxo beltzarekin. Eta hor daude bai ispilu horiek eta realismo magiko hori gogoan askotan itzultzen da Riomundura, ez da. Nire aitona. Baina, aparte, liburu xumea dala esango nuke literatura ekarpen aldetik. Noski ondo idazten saiatu nintzen, esan behar da baita ere editora Eider Rodríguez izan zala, bere azkenengo liburuak, gero nirekin gelditu zantzizko inda eta ofizioa latzia erabak izun Eiderrek. Baina bai, kasualidadez, bere azkenengo liburua izan zen Txalapartako editora bezala. Pasako era Ibone Egainak berrian, handik hilabetera, 2006an, esatzitun gauza batzuk hartu ditut. Eta esaten du horrela, esku trebea nabari zaio maiari. Ahoskotasunetik gertu. Eta estilo horrek hainbat arazo ditu. Dio, transzendentzia duen jazoera eta pasadizo hutsa dena maila berean aurkezten dira ia. Eta pertsonaien baitan gatazka eragin dezaketen egoerak eta tentsioak ez dira bere sakontasunean iristen irakurlearen gana. Orduan, ni galdera egin nuke, pertsonaien sentimendu eta ideiak bakarrizketa edo barne hausnarketa alegia leku gehiago hartzezakeen. Bai, seguru baietz. Jazoerak nagusitzen dira hemen. Baina, etzan ere helburua edo, eta ez nintzen hortan, lantegi horiek ez nintuen hartu. Ez nintzen konstiente ere, orain ez nahiz akordatzen, baina 3 hilabetetan edo idatzita dago liburu bat. Ez da denbora gehiagotan idatzi. Eta ez dauzka horri alde asko ere, baina niretzaiak kriston lana zen. Egun folio manejatzea hor, koherentzia, personaiarenak, personaia bakoitzaren tonoa edo estiloa pixka bat matizatzea o definitzea, bakoitzaren nortasuna pixka bat, aitonarena, osabarena, zekizer, eta ez nintzen sartu ur horietan. Ez nintzen, segurazki idatzi ziteken Larun Orrialdeko liburuak, historia horrekin, seguru gainera, eta idazle batek hartu izan balu bai hori, idazleek ez zeukaten historia hori, nik bai, eta nik ez neukan idazleen ofizioa. Ordutik alare, gauza bai gertatu zitzaidala, eta ordutik askoz gehiago miresten dut idazlearen ofizioa. Oso konstiente naiz ze lan dagon novela baten atzean. Ordura arte ez nekin. Baina oso konstiente bihurtu nintzen, ze lan zenbat gauzari erreparatu hartzaion novela baten eraikuntzan. Personaiak, ariak, koherentziak,
hartu behar dian hainbat erabaki, lehenengo personan idatzi, hirugarren personan, iraganean idatzi, flashbackak egin edo ez egin, bai, askoz konstienteagoa bihurtu nintzen idazlearen, ofizioaren zailtasunaz. Ordura arte ez neukan perspektiba hori. Novelaren erakargarritasuna dio, Ibon Errainak berriro. Novelaren erakargarritasuna eta berritasuna Espainiatik Euskal Herrira etorritako etorkinen, etorkinen ikuspegia lehen pertsonan eta euskaraz ematean datza. Lehen aipatu duzu bizkat hori zirela zure helburua. Bai. Hori da, nik uste ekarpen handiena, nik uste impactu handia izan zuela. Atera zan justu Durangoko azokarako, eta gaur egun pentsa ezinak dian zifrak saldu ziren. 4 egunetan 3.500 liburu saldu ziren. Etengabeko hilarak zeuden, Orduan erre egiten eta azoka barruan erre ziteken. Eta makurtzen nintzen, estanaren azpian, zigarroa erretzen duen, jaikitzen nintzen berriz, segi idazten, sinatzen. Eta ze unkigarria zan, zenbat jendek kontatzen zidan bere historia horrazkar. Nire ama Granadakoa da, nire aita Galiziakoa da, eta ze emozionatuta zeuden danak liburu horren gaiakin. Lehenengo aldia bezala, zan jende antzat, eta zenbat jendek esate zidan hori. Guainik ere esaten dit, jende askok. Ez ja liburugatik, bestela ere bai, jendeak ezagutzen du nire historia eta jende asko etortzen zait. Jarraitze zaitula esaten dizuna zure gauza hauek guztiekin, ezta? Baina orduan zan pasada bat. Eta baita ere gogoratzen naiz, ze bertigo sentitzen nuen Durangoko azokan, hainbeste liburu saltzen. Baina, takakaba bali badaz. Gero ez bazaie gustatzen, hau ze fraude masibo izan behar da. Ez neukan bat ere konfiantzaik. Ez neukan bai eiderren filtro hori pasazun, eta ez dakit inguruan ere ez nahi gogoratzen zein erakutsi nion, baina kanioitutan egon bere halako txalo da, bertzotan. Eta liburua ezin zen nun jakin egunak edo astiak edo hilabetiak pasea arte. Badatuzun horri gustatu ote zaion, ezin zen nun jakin. Eta, Ja, lasaitu zara. Bai, 14 edizio dara matzaia. Baina orduan kriston bertigoa egiten asko sufritu nuen. Bai, arrakastakin sufritu nuen asko. Ez zitzaidan iristen feedback hori, eta gero ja bai, denborakin bai, baina orduan gaixi pasatu bai. Beste leku batean esaten du, novelak ez du lortzen ertzez betea eta arantzatxua izan zen gatazka identitario, ideologiko eta kultural hori bere gorrian plazaratzea. Eta nik galdera egitezut, galdera ez, aipamena. Eleberri batek garatu gabeko esparruak besteak bete hitzaten utzi behar ditu, ez da? Bai, ni gidatzen duen aldi izan nuen da. Eta nire gaitasunak utzi zidan. Nire lanerako gaitasunak horraino iritsi izan. Eta gero ni zentratu nintzen, nire familiaren testigantza zintzo bat egiten. Ez tesi bat egiten, edo gerora idatzi dut honi buruz sakonago, askoz ertz gehiago azalduz, berria jaio ginen izeneko liburua argitaratu nuen,
ensaio liburua gehiago hausnarketez osatua eta ni eta hizkuntza, ni eta bertsoa, nire ibilbidea nola izan da, nire evoluzioa, eta hor askoz gehiago sakontzen dut guzti honetan, berria jaio ginen liburuan. Baina hor, lehen esan dedana, bai, idazle hon batek hartu izan balu, 200 orrialdeko, 500 orrialdeko novela bat idatzi zezaken ertz askorekin eta ari askorekin, baina ez zen izan nire kasua. Eta agian ez zen izango hain sinesgarria. Bai, nire helburua hori izan, nire familiaren historia nobelatzea. Eta ez garai horri buruzko entziklopedia bat egitea o historia kontatzearen ardura. Oso helburu zehatza neukan eta nire motivazioa hori izan, zenik motivazioa handia behar dut, horako lanak hartzeko. Eta besteak ez nindu motibatzen, ja segurazki hartzen bai duzu 2 urte hori egiteko, o 3, ez da, idazle batzu pasatzen dituzte urte bete, 2, 3, eta 4, eta 5 ere bai, liburu batekin. Baina nintzateke ni izango, zen nik beti beste zerbait egin behar dut, eta ezin naiz egon 2 urte gauza bat egiten. Bueno, nahiteke, baina... Beste galdera, hemen dio egainak, zierratarren baitan gertatzen den aldaketa ideologiko eta kulturala abertzaletasunera eta euskaltzaletasunera hurbiltzen dituena arakatzeak bazuen interesa. Baina hori ere sinpleegi, lauegi dago azaldua. Nola ikusten duzu? Bai, hori oso detaile sutilekin adierazten dut. Nire familia nola pasatzen dan komunista eta ez abertzale izatetik abertzaletasunera. Hori batez ere izan zen, ni nire osabakin elkarrizketa asko izan ditun, hortarako, eta batez ere txikita ota egiren fusilamentuen bueltan izan dako herri mobilizazio guzti horietan hor deskubritu zuen nire osabak mugimendu abertzalea edo hor nahastu zen lehenengo aldiz Euskal Herriaren eskubideen borroka hortan edo ordura arte beha gaztedia komunistetan militatzezun eta hola, ez da? Eta gertakizun horien bueltan elkartzen da eta hori horrela adierazten dut. Eta gero adiez badao pasarte bat niri asko gustatzen zaidana, ez dakidana jende guztiak kaptatu duen irakurketetan edo ez, baina da egun batean nire amak bere aitari aita esaten dio. Liburuan ordura arte padre esan, eta momentu hortatik aita da. Zen pentsatu nun, egun konkretu batean hasiko zen nire ama eta hasiko ziren noizbait aita esaten, zen nik beti aita eta ama esaten ezagutu ditut. Eta danak jaio dira Extremaduran. Noiz hasten da aita edo ama esaten nire familia, ezta? Zer hori oso aldaketa sutila da, hitz bat da, ez da ezer gehiago da, hitz bat. Baina hor klik bat dago. Hor klik bat dago, zure amari o aitari madre o padre esan, edo aita edo ama, ja 2 mundu dira. Momentu konkretu batean gertatuko zen, karo, beraiek ez zeukaten horren kontzientzirik. Hori niri okurritu zitzaidan estena hori, ez da? Beraiek inoiz ez zidaten hitz egin horta, sí, empezamos a llamar aita al abuelo. Inoiz ez dik inor hori esan. Hori ni ailegatu nintzen pentsamendu hortara,
Orduan, bai, abertzale izaterako hori kritikoak esaten duna, nik ez dut tesi bat egiten, ez dut kontestu historikoa, bueno, pixka bat badago, baina detai horrekin niretzat ja dena esan dut. Egia da baita ere esaten dutela, nola Zumarragan agintzen dioten osabari komunista gazte guztiak joan behar direla printzipeari harrera egitera Loiolara karreterara, txalo jotzera joan behar direla. Juan Carlosin. Eta, hola, no éramos comunistas y sí, pero esto es una directriz, esto hay que ir. Claro, zan transizioa, ezta? Transizioak jan egin bertzun monarkia hori. Eta komunistek jan egin bertzuten monarkia hori. Bai ala bai. Eta nire osabak esan zuen, no, yo no voy. Eta hor, azten da bere aldaketa, ezta? Mugimendu abertzalera, eta detai horiekin edo klabe, oso puntual horiekin kontatzen ditu gauzak. Gero beste bat badago, zentzurretan, nire ustez oso adierazgarria dena, eta da, Biloba ikastolara joango den momentua. Bai, hori naiz. Gurasoa gau eskolara. Bai. Guraso naizen ez dakoratzen, bai noski badakit, nire aita, bai, gau eskolan hasi zala ni jaio orduko ja euskaraz egin alizateko niri. Hori badakit, Franco hil aurretik. Zen ni jaio nintzen 72an. Eta hori niretzat klabea da. Nire aita Zamoranoak hori egitea, ezta? Eta gero baia ni agertzen naiz. Liburuan, umetxo hori, ezta? Eta hor badago baita ere eszena bat errepikatzen dana, liburu hasierako batekin dela txakurrarena edo ez nahiz ondo akoratzen horren nola den, baina txakurrak iragartzen zuen gerra zibila. Txakurraren eszena batek, txakurrak aurkitzen du hildakoa edo Albaceten. Padreren laguna. Eta gogoratu nintzen hortez esan oso antzeko eszena bat idatziko dut hemen ere bai, ezta? Ja ni umea naizela, baita ere iragartzen du gero etorriko den gatazka guztia. Ja liburuaren bukaeran, ezta? Bukaera aldera. Bueno, a ver, hemen entzule Fidel hauek gauza asko izango dituzue galdetzeko. Bueno, Gazoion, ze esan nahi duzue, ze galdetu. Durri gabe. Kuriosidaderen bat. Norbaitek hasi behar duta, neronek, kaixotoka jo. Neri, liburuan, bai, aipamena badaude, baina gehiago daude, padre edo abuelotaz, madre edo abuelataz baino. Ire amona. Hain zuzen iristen zaio informazio bat gero bere senarra izango dena, berdigaizkilea edo dala. Gutxi gora, alazta duzuz ere berarekin ezkontzea, erabakitzen du. Karta de rekomendazion bezala. Bai, eskatzen du, diapakak eskatzen du. Bai. Orduan, ezkontzea erabakitzen du. Gero, hain zuzen, bere zehakerrara juten da, eta abuela gelditzen da bakarrik aurrarekin. Gero, bere ama hiltzorian dagoela eta hain zuzen, hiletara ez, ikustera juten da hiltzorian dagoela, eta 9 urte ematen ditu kartzela. Bai, horra txilotzen dute. Etortzen da, gero, ia 4 aurrekin bakarrik gelditzen da, baskonga datorrelako padre. Emakume horrek meritu izugarria du. Izugarria du. Gure abuela ikonotxo bat bihurtu zan gero. Gero. Baina behar bada liburuan ez dago nahi aina jaso.
bai, igual, bai, ez dakit, bai. Berekin ja abuelo hiltzan nik 16 urtean euskala, eta bere da informazio pilo bat, liburukua. Gero saiatzen ez baita ere, bere koplak eta ere jartzen ditu, ikusteko jende horrek ere kultura bat zeukala, identidade kultural propio bat zeukatela, baita ere, bizitzeko modu propio bat, eta baina abuelo zan bide politikoa abuelorena izan zen. Bide politikoa, eta kontzientzia politikoa ere abueloren transmisioa izan zen. Bera zan komunista, bera gontzan kartzelean, eta abuela ez zeukan kontzientzia politiko hori, ez zeukan. Tokatu zitzaion dena jatea. Bera gaztora ez daun, pero que guerra es esta? Gero gure osaba kartzelean egonda, eta esan dut, si por lo menos se diesen tiros en la calle o algo, pero esto no es una guerra ni nada, esto es antes uno. Bera ikustezun kanpoti bezala, ez da, sufritzezun hemen gertatzen guztia. Nik asko da esaten dut, berak ez zun aukeratu tokatu zitzaion bizitza. Ez abuelokin, ez osabakin, berak ez zun aukeratu. Tokatu zitzaion eta horre egon zan. Inkluso abuelok Andrea bat eukizun, gerran, ez da agertzen liburuan. Hora ez nahiago nun ez agertzea. Abuela batik, batez ere, baina, bai. Juntzanean abueloren herrira, Albaceten abuelo kartzelan zegoela, beha esaten zen, ni los gitanos querrían vivir ahí. Bueno, qué horror. Todo barro, entrabas a las casas, era todo barro en el suelo. Y sabes, lo primero que me dicen, había un cerezo ahí, ese es de la novia de tu marido. Vale, hori jasitado. Baina, bueno, ez dezakuntzen. Pila bat gogoratu nahiz, orain, uste izan da guain gerezien garaia, pila bat gogoratu nahiz. Lito. No me comas las cerezas, que si te pego un tirito, luego no me verás con quejas. Hori abuelorena da. Guri lasarten dara jandizti dut. Beste ze bat, esaldi bat, grazia indit, gaur egun ere goendikan erabili dezakeguna. Asko hobea da zerrientzat lan egitea baino zerriekin lan egitea. Gaur egun ere erabili daiteke. Nintzen akordatzen baina. Badago beste ze bat, niri grazia indiana eta gaur egun kursia zera bat izango dena, baina esateko era zeari, osabari, ñako. Eta berriz, abuelari, nena. Nena, esan bai. Oso. Nena, trae. Nena, enciende la lumbre. Oso ze iruritu zain. Nena, saca el jamón. Nena. Zoratu itezun, abuelo. Eta gero beste gauza pare. Dutxan ere, dana txoriak zezkan, ezintzian dutxatzen. Bueno, hori da beste. Ondoko garen etxera, putezan dutxatzen. Hori da beste pasarte bat, nik gutxiz gora bera, ire osabaren garai horretan gutxiz gora bera, ni abarizion lan eginako naz. Eta orduan, garai horretan, gu biziginan etxean 12 pisu ziren, eta bat bazegoen kriston katxarroa zeukana txoriekin, kriston afizioa, eta aldaketak eta egiten zituztena. Izugarrizko afizioa zuen, eta zuen aitonak, abuelok baita ere. Famosua zan gure aitona Zumaran tratantia. Txoria saltze zituen azokan, astero, sariak zeuzkan, sariekin harrapatze zituen txoria zelaian saria jarrita eta reklamoakin da. Gero, deigarri edo ez dakit egia den, edo pensatzen du baietz, madreri iristen denean zumerra horretxura, esaten du. Polita da, ez? Polita da. Ni zeramatik garaia hortan, gutxe pixka berandu xego juntzen, ez zitzea bateu, polita.
Zumarraga ez da... Eta gero, baserria, ia erdi montatua dago. Bai. Eta zaharra da, eta iruditzen zaio oso zea bezala. Hori zer da, lehenago zeukan, baina askoz hobea iruditu zitzaiola, edo... Bai? Ez dakiz zeba bitu, nire abuelaren herria oso polita da, Cabeza del Buey. Nire esan dugu Zumarraga baino polita da. Bai, dudarik gabe. Bai, nun da hon, mendiartian eta herria ere, nahiko herri dotoria da. Guain dala 3 urte hona lehenengo aldiz. Cabeza del Buey. Guain dala 3 urte. Dokumental bat dago, guztioni lotua. Castellanuek izeneko dokumental bat egin nun, Azpeitiko udalarentzat. Eta estrenatu Azpeitiko zinean, etorri zian 2000 persona, sesio desberdinetan, izugarrizko impactu daukizun, orain dela urte tardi. Eta YouTubeen dago, ikusi daike telebistan, YouTubetik, online Castellanuek karekin. Eta hor agertzen naiz ni ere, pixka, momentu bat, Cabeza del Buey agertzen da. Eta hor aurkitzen deten momentua grabatu genuen, nola aurkitzen deten nire amaren etxia. Eta abuelaren etxia. Zen nik ez nun ezagutzen. Eta polita da bai. Eta gero baserri abandonatu hori, Ezkio itxaso aldea, eta hor nahi nuen adirazi, etortzian asko, horako lekutan bizitzen jarri zian. Asko apopilio, etxetan, Castellano dokumental hortan agertzen da hori dana, baina beste asko, edozein lekutan. Nabarmenena da, Bilbo inguruko mendi magaletan, 15.000 estremeño, andaluz, castellano eta egon ziala, 60garrengo hamarkadan, ez gara hitz egiten prehistoriaz, gara hitz egiten Uztapide eta Basarri, Beatles, Rolling Stone, gara hitz egiten garai hortaz, 15.000 persona favelatan bizitzen, txabolismoan. Ez argiri, ez zuri, ez ezer. 15.000 persona, Bilbon, Bilbo inguruko, Bilbo batzuk botxoa dara, zuloa, inguruko mendimagal guztia zian txabolak. Hortik sortu ziren gero, Txarkoaga eta Rekaldetik gorako auzoak, eta horiek danak, baina hori nahi nuna dirazi pixka bat. Azkenean, migrante bat, lurberri batera juten danean, edo agertzen da auzua Etxeberri, ez da? Emigrante auzo bat, herri guztitan daude. Herri guztitan daude auzo horiek. Casas Baratas, Poblado, Manchurria, Katanga, esatez haienak ere bai, ez da? Eta normalean herri kanpo kaldetan izatez ziren apartatuak eta langile auzoak, etxe bloke berdinatanak eta itxusi batzuk. Eta hor bizi zian Etxeberrin danak zian emigrantiak, danak zian. Eta gero ja baserritara. Eta justu haiekin egite zituzten lagunak baserritarrekin. Kuriosua zen, eske emigrante gehienak ere baserritarrak zian. Eske gehienak zian, inork. Esan dezuna Baskongadas eta hor, etortze zian fabrika handi hauetara, inoiz ez duten fabrika bat ikusi. Nera aitak esan zian, asko bueltatu gure egiten ziala. Ezin zuten siderurgian egon, iruditzen zitzaien gerran zeudela. Horko suak eta zaratak eta beraiek laboraria zian. Eta herri kanpo kaldeko txabolak kutre hori denak, ez da? Hola esan da kutre, uralitaz eta txapaz eta indako baratzatxuak eta inorren lurretan, ez da, pixkator, bazkenian zan beraien bizitza eta kultura hori zalako. Animalia, baratza eta beraien herritan da hemen ez zeukaten. Eta
txabola horietan hainbeste castellano horregaitik da baita, herri guztietan ikusi ditugun txabola horiek, ez da? Eskazan, horredik da nahi zentzu bat nahi nion eman liburuan, ez da? Aldun neurrean. Jendeari interpretatzen lagundu, euskaldunei interpretatzen lagundu haiek zertziran edo zergatik edo lagundu irakurketa bat egiten haien izaerarena eta ez da? O esaten etenean, nire abuela eta nire abuelo Cabeza del Bueien zibiletik eskondu ziren. 33an, 34an, no zaki noiz. Pentsa, noiz hasi zan hemen jendea zibiletik eskontzen. Oso desberdin esan. Eta orduan, gauza horiek nahi nundik jendea jakitia. Edo abuela kantatzen zituen koplak, edo kultura bat, ez da? Zeukatela. Etortze zanean asteroko azoka Zumarra Garaba, Etxeberriko emigrante dana jute zian azokara pilo bat gustatzen zitzaien. Hemengo beraien herriko saboriak, usaiak, haragi adobatuak, azeituna matxakako horiek, sandia, meloia, eta askotan saltzaileak ere zian, estremeñoak, andaluzak, eta haiekin hitz egin, horren bila jute zian, euskaldun bat ezakin nun bizirana, jungo litzaken bezala, Euskal Herriko hartzaia jungo galia, gazta saltzea Madrilen, jungo liazia astero, harekin hitz egin, da sabore horiek, eta usai horiek, eta orduko distantziak hori zan Afrikatik etortzia bezala zan. Garai hartan honea etortzia. Zan beste mundu batetik. Mundu ez ezagun arrotzontara, ez da. Eta gainera, espainolak izan da. Nun eta gerra galduzun herri batera. Nun bertako hizkuntza ezin zan hitz egin, edozein adierazkide identitario zigortu gazan, eta zuzatoz uholde, irabazleen herritik, irabazleen hizkuntzan, gaina Franco hor dabil, folklorizatu nahian dana flamenkoakin, ezakiz eder, zenbat urtetan egon da flamenkoari erretxazo bat, abertzaletasunetik, eta hori dana zan invasibo bezala, claro, zu zaudenia zauritua eta zapaldua dana mehatxu bezala sentitzen duzu. Dana agresio bat bezala sentitzen duzu, zu hola zaudenian. Orduan, ez da erresa. Ez da erresa horren gestioa. Ez zegoen ingo interesik zon gestio hori noski. Gaur egun ere ez bada nabaritzen apenas, Boliviako emigranteak, Senegal, Argeliakoak euskalduntzeko protokoloak ez da dira iristen efektibidadera, zertzan diktadura militar batean ze izango zan, ez da? Eta gerra galdu berri zegoen herri hontara, ez da? Hori dana saiatzen naiz, erakusten novelaren bidez, novela txobat idazten, sugeritzen, eta dana dira ateak. Gero ez nahi sartzen sakontzera, dana dira ateak zabaltzen ditu danak, bertsolariekin, hor dago ez dago pasarte bat, bertsolariekin hori benetakoa da. Hori ere oso bitxia da. Bai, eta baina ez dago beste bat, Salvadorrekin da ez dira gurutzatzen, horregun ez nuzatu. Nera aita kontatzen nola Salvador unzitzaion galdetzera, aber nun zan ezagize plaza. Pentsa, ze kasualidade, Eta bai, ze sosoak hori, horrein dira abuelak nahi ezatzen. Finala eta entzuten eta... Pero si eso parece
parece un funeral. Si estáis todos ahí con esa cara de mustios, me parece que estáis en un entierro. Dile al calvo ese ya que se retire, al Legañas, que ya está bien. Barre batzuk egiten ditu. Baina bai, claro, edo lehenbiziko bikotea eraman nuenean, abuelaren gana, libre, bizkaitarra, joder. Pero qué feas, pero ¿cómo andas? Qué feas son las vascas. Es que parecen brujas. Abuela, que no, que son así. Para ti son diferentes, pero por vosotras dicen lo mismo. Claro, a vosotras saben, mira, esa tiene cara de manchurriana. Se os nota que sois de fuera. Y la gente son cánones de belleza diferentes. Allí y aquí, y... Bueno, gauza horiek esan, bueno, zenik askotan entzun duen, ez da? Horretzean, manchurria muturra, horretzean, guardia zivil muturra, ez da? Nabaritu egiten da, ez berdinak, ea? Bueno, ni... Nahiko desimulatua naiz, baina nabaritu itea, eta ni askotan entzun den espainolei buruz komentario despektibo pioa, ze, karo, ni euskaldunen bandoan jaio naiz, eta hasi naiz, eta ezin naiz. Eta nik entzun ditut gauza asko emigrantei buruz. Eta ezken nik ere esan ditut, zen nik, claro, nik euskalduntza daukan nire burua jaiotzez eta abertzaletzat, ez da? Eta, claro, askotan entzun ditut, razismora iristen diran komentario asko nire gurason kuadrilan, eta adibidez, urrutira okun gabe, ez da? Ulertzen ditudanak, zirkustantzia historiko batzutatik, ez da? Baina, klaro, nahi nuna dirazin, beraientzat ere, ez zala, erraxa, beraientzat ere, dana arrotza zan, eta dana desberdina zan, eta dana etzan guztokua ikuste zuten dana, hemen ere, ez dakit. Pixka bat arriskatu hazian pasarte gauza ez, ni euskaldun bezala, ni badakit euskalduna zen inberatua zegon eta dagon, ez da? Orduan guandik gehiago, 2005, gaur gaude atentatuak eta atxiloketak gaztero. Eta, karo, haien ikuspegia batzutan etzan erresa hemendik ere onartzen edo ulertzen, eta ni bertigoa sentitzen nun gauza horiek idazten ere bai, Besteren bat? Ni badaukat hemen bat ez dudana inolaz ere kapazen ez izan ze egiteko. Lotura edo ze bat egiteko. Baldakizu seme, gure aitonaren, aitaren, amonaren, osabaren, aitaren, aitona bandoneroa zela. Ze kristo da hori. Lorratza, zori. Raskalo. Bai. Grazientzian esan Lorratza zori egitazko, bai. Bai, bandoleroren, bai. Baina, aitonaren, aitaren, amonaren... Hori da... Itxez gora berak Cristobal Colón. Hori da keinu bat txirritari. Nire barruan hori da txirritak, izan ni bertsozaletu naiz bertsolaririk entzun gabe. Ni bertsotan hasi nintzen inoiz bertsolari bat entzun gabe, ez da bertsosaio bat, ez da. Baina ni zaletu nintzen 10-11 urtekin bertsolari zarrak irakurtzen. Eta orduan nik historia eta bertso asko dakizkit, Udarregi, Otaño, Txirrita, Peyorrota, Xenpela, Retxaun, Iparragirre, Gaztelu, denetaik. Eta Txirritaren bertsoak gure aitonen aitena monena, gure arbaso zarren bertso horiek,
Eta horrei indako keinu bada. Guk ere, mantxurrean joak ere badauzkagu, aitonera, monera, baina, zerak, Guk ere badauzkagu. Guk ere, gure familia historia dauzkagu. Era izan kapaz, noren joan Bai, ez azkenian dia, igual, norberak, ez da, iten ditu keinuak norbera bakarrik igual ulertzen ditu, baina... Bueno, hau guztia, liburu irakurri dudala, garbi gelditu da dira. Esan gainditua, Gainditua eta notakin, bai. Bestearen bat? Ni baditut beste batzuk. Zer dutan bukatu behar dugu, 8 dira, ia bukatzea daude, ez da? Eta, bai, eta marrean edo da. Gehienez. Bat, azaldu da bai zozoak pertsonariak. Eta beste leku batean azaltzen da, gure herrian, meloi izugarriak ateratzen dira arboletatik. Amonak esan dagoa. Eta beste batean, ikaipatutakoa, zein itxusia diran hemengo emakumeak. Eta hiru horiek hartuta, nik identitate kontua dagoela. Arrazi ditzen bere identitatea indartu beharrean sentitzen dira iritsi berri. Eta horregatik alakoak esaten dituzte. Bai, nik nahetena da, balen esan detena, erakutsi haiek ere badutela identitatea. Nik ez nun pentsatzen Zamorak identitate bat zeukan. Eta Zamora entzun eta nire aitanen herria ez zitzen ezerre burura etortzen. Kultura propio bat edo. Eta gerora konturatu nintzen, Zamora bere dantzak dauzka, guk euskal dantzak dauzkagut bezala, bere traje regionala dauzka, bere kopla motak, bere bertso motak, bere improvisadoreak, bere instrumentuak, bere... bueno, gu dauzkagun bezala xe. Eta azkenean danok maite dugu gure lurra, ez da? Dano daukagu lur bat. Ez euskalduno bakarrik, zan beharrik ez da, noski. Baina hori nahi nuna adierazia azkenean, ni jutu nahi zenien itzaldiak ematera eta beraiei ez da igual Casa de Extremadura o Casa Galicia eta askotan ibili naiz. Ohorezko saria mantzidaten Gipuzkoako etxe regionalek. 26 etxe regionalen elkarteak. Eta nik esaten dut, guk euskaldunok, ez da? Euskaldun bat junda Ameriketara, gaztetan. Eta guain ikusten dugu, bueltatzen dira, hiltzera, Euskal Herria. Normala dan bezala, o, bueno, respetagarria eta logikoa ere bai, ez da? Igual, badaude, etortzen ez dianak, baina etortzen da, eta miresmenez ikusten dugu, ez da, ez du galdu sustraiekiko sentimentua etorri inda, ez da? Baina nik askotan entzun dut Extremadurako bere herrira bueltatu dana, indik hemen dirua eta junde, ja? Guainara jundek, hango etxea. Eta, ez da, pixa bat, horrei ez, hemen sekula zeatu, ez, hori, azken ikustek, non bukatu diken? Eta, bueno, ezke, pues ezke dano maite dugu gure lurra. Dano daukagu lur bat, ez da? Nik ez nun pentsatzen hori, niretzat, nola maiteatu daike Zamora, o Extremadura. Bai, guk miresten dugun bezala, o begionez ikusten dugun bezala,
euskaldun emigrante bat itzultzea Euskal Herrira bere zurrak ustera, Otañok esan zuen bezala, ez da, Argentinan onbuari botazion bertsoan, berdin estremeño bateko, andaluz batek. Eta gehiago esaten diet, karo, liburu hau ez da literatura egiteko, niretzat da zerbitzu sozial bat egiteko. Gure herriaren realidade hontan. Oraindik ere, bananduta gauden bi komunidade identitario nagusi. Gaudela iruditzen, naiz eta ez geran bizi den bezala, baina pixka bat tensio hasten danean segituan ateratzen da. Euskeraren gaiakin adibidez, Euskal Herri erdiak ez du onartzen aurrera pausurik. Inkomodatzen hasten dira, exigentziak hasten dira nian hemen. Eta horako gauzak, edo erabakitze eskubideakin berdin. Erabakitze eskubideakin, gure esku dago antolatzen ditu bozketak, ni gure esku dago sorreran parte hartu, nire dokumentala gaztazati batekin. Eta Euskaldunek bakarrik hartzen dugu parte. Beste Euskal Herri erdiak ez du parte hartzen ez da nahi ere, ez dihua behaiekin. Orduan, gai potoloak konpondu gabe daudenak, gai historikoak, korapio historikoak, euskararen normalizazioa zela, herri honen eskubideak, edo hori hor dago, eta gai horietan tensio pixka bat azten danean, ateratzen dira hemen prejuizioak, elkarrekiko, eta ateratzen dira tensio sozial horiek, eta banaketa sozial. Konziditzen duen asko, baita ere, emigrazioa egon zan lekuekin, oroar, salbuespenak salbuespen, eta emigrazio gutxiago lekuekin, Gipuzkoan, da ikusten duguna, ez da? Gipuzkoako herri, txikiak, eta lo que sea. Orduan, nire liburuan nahi du ekarpen bat egin elkar ezagutzeko, eta hitzaldi horietan askotan esaten diet. Askotan erderaz ematen ditute, baiz. Adineko jendea da, etorri zana, orduan da. Si alguna vez habéis sentido que se os ha pedido que reneguéis a vuestra identidad, que me imagino que sí lo habéis sentido, más de una vez. Ahora vivís aquí y tenéis que ser euskaldunes y tenéis que ser vascos. Seguro que lo habéis sentido así, queriendo o sin querer, pero seguro que algo de eso hay. Pues yo os pido perdón, como vasco que soy, porque nadie tiene que renegar de su identidad. Nadie tiene que dejar de sentirse zamorano, aunque viva en Euskal Herria, de sentirse extremeño, de sentirse madrileño. Nadie. No es nada malo ser madrileño en Euskal Herria, ser zamorano o ser extremeño o ser andaluz. No tiene nada de malo. Y nosotros con nuestros prejuicios y con toda nuestra historia de toda la mierda que nos ha caído de ahí, pues claro, no os hemos visto con buenos ojos cuando habéis mantenido vuestra identidad. Pero por lo mismo, por la misma lógica, yo os pido que yo también pueda ser lo que soy como vasco. Igual que os deseo que vosotros seáis lo que sois. Sin que nadie os pida que reniegue, que a mí tampoco me pida nadie que yo reniegue a ser vasco. Que yo pueda ser vasco igual que vosotros sois lo que sois. Porque además lo vivo en mi casa. Porque yo soy las dos cosas. En mi familia somos las dos cosas. Yo quiero ser vasco por la misma razón que os deseo que vosotros podáis ser lo que sentís en cualquier parte del mundo, ¿no? Eta hori da esaten didana. Baina hori eskala hundian oraindik ez da gertatu. Hori ez dago konponduta. Hori ez dago esanda modu praktiko batean. Ez dago superatua. Eta berehala ateratzen da problema. Orain tensio gutxiko garaietan bizi gara egia esan da. Baina euskerakin zenbat kasu ikusten ditugun, zenbat gizartea ez dago prestatuta euskeraren normalizaziorako. Ez dago prestatua. Bueno, baina ez gaina euskaldun askok ere, ez dute, nahi, euskaldunak, euskal herritar bertako. Euskal herritar bertako, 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 eu
ez dute nahi, ez dute hitz egiten, eta ez dute nahi, a ver si me van a exigir ahora a mí que soy Etxezarreta, Agirre, Mendizábal, Aizpurua, y aquí me van a venir a decir que tengo que sacar el título de no sé qué. Oye, ¿para qué? ¿Para qué? Gai hori delikatua dira, eta nire formula liburu honekin eta hitzaldiekin eta da elkar ezagutu behar dugu. Elkarrekiko aurreiritziak, klitxeak eta estereotipoak desmontatzeko. Eraikita dauzkagun mamuak desmontatzeko ere, bai. Elkarren historia jakin behar ditugu. Espainol sentitzen dian horiek ezagutu behar dituzte gure historiak. Eta guk ezagutu behar ditugu beraien historiak. Eta bai, gu gero euskaldunak eta gu gure lurrean, baina ez haiek ere ja hemengoa dira. Nahiz da ez sentitu euskaldun asko, hemengoa dira gu bezalaxe. Ez que gu bezalaxe dira hemengo. Haiek etorri dira eskubiderik gabeko lur batera. Haiek ez dute zertan gure eskubide aldarrikapen historikoa, hori ez da beraien asuntua. Haiek etorri dira eskubiderik gabeko lur batera, eta hemen daramatzateia belaunaldi batzuk, ez dira kolonoak. Ezin dira espulsatu. Ezin dira espulsatu Euskal Herritik gure abezelako familiak. Ezin diezu esamin bat egin euskaldun izateko gainditu behar dana. Nola konpontzen dugu hau? Gu daukagu defizit historiko bat, defizit bat herritar bezala, euskaldun bezala, egia da, guk eskubide defizit bat daukagula da nire iritzia. Hori hola da, baina realidadea da, beraiek ez direla sentitzen estrangero. Beraien mugitu dira Espainiaren barruko beste zati batera, honea. Orduan, nola konpontzen duzu? Nola iristen gera akordiotara korapilo handi horietan? Ezta? Nola? Arrazoi eukitzia ez da nahiko. Hori, hola balitz? Zizkordainan ez zen gertatzen dena. Arrazoia balitz asuntua. Ez, kontua da, hauek dira puzlearen piezak. Eta pieza hauekin osatu behar da puzlea. Ez da hau besteik, portal berdinetan bizigera. Orduan nola egiten dugu? Elkarri inposatuz, gurekin saiatzen diran bezala, inposatuz, edo gu beraiei inposatuz. Inposatu ez, porque gure lurra da. Ja, baina beraientzate bere lurra da. Edo, nik egin detena liburu bat. Eta entzaldiak eman. Eta bertso pilo bat kantatu, eta saiatu arrazoian sartzen. Ez dakit antzua dan edo ez dan, baina nik uste dut estereotipoak, klitxeak, mamuak egiten ditugula ez ezagunaren aurrean. Oraingo emigrazioarekin berdina gertatzen da. Ez ezagunak ematen digu bildurra. Eta ez ditugunean ezagutzen personak, beraien historia personala, zergatik utzi zuten bere lurra, ze estudio dauzkaten, igual txistosoa da, incluso. Zuretza da moro bat, da beltz bat, da txino bat. Ez dauka historia bat. Eta zu daukazu egina klitxe bat, txinoekin, klitxe bat moroekin, klitxe bat afrikanoekin, eta klitxe bat suizoekin eta inglesekin, horiek ez dizute bildurrik ematen. Eta igual lapurra hondiena Suizan daude, baina ez digute bildurrik ematen, zeba. Eta zeba bai bestiek.
estigmatizatuta dauzkagulako, ez ditugulako ezagutzen, eta gure klitxeak sortu ditugu, gure fantasmak eraikitu, gure pelikulak egiten ditugu. Eta Suizoa, igual da asesinoen serie bat, baina, claro, da, txurilla, ondo jantzia, maletin batekin, Suizoa ez da emigrantea, da Suizoa. Eta hor zer da klasismo, errepikatzen dana historian. Klasismoa. Lehen eta orain. Eta lehen ez bakarrik etorri zirenekin, baserritarrekin gertatzen zen. Euskaldunen aldetik. Baserritarra, mendian bizi izana, ximaurrusaiakin jaiste zana, eskolara, okalera, erropa zarrekin, etzuna ondo hitz egiten gazte beraz. Hoi da, hoiek burla egitezi dioten euskaldunek beraiek. Ez dira kanpotarrek edo. Euskaldunek ere bai, zeba, klasismoagatik. Eta klasismoa gaur egun ere badaukagu gure begiraan instalatu da. Pobreak bildurra ematen digu, aberatzak ez digu ematen. Pobreekin prejuizioak gazte zaizkigu, aberatzekin pasatzen dira. Aldezarrian ikusten ditugu, kriston afari aindatea dira, jatetxetik, kriston atxurrakin, holandesak, o inglesak, o alemanak. Guain, baldin badia 10 afrikano gaueko 12etan, aldezarrian ezagin nundira gertzen zaizkizula, ja susto bat ematen dizula. A ber, esan nahi etena da, gai konplexua dela oraindik. Eta gure herriaren gako historiko konplikatuak eta potoloak konpontzeke daude. Orain, bastante relajauta gabiltza. Hitz egiten dugu lasaitasun gehiagokin, biztera ari da gutxiagokin, baina arazoak hor daude. Eta puntualki agertu egiten dira. Eta konpontzen ez dian bitartean, beti ongo da aukera berragertzeko arazoiek. Inkluso bere modurik okerrenean berragertu daitezke beti. Zeinek pentsatuko genuen, ikusiko genuen berriz nazismoa gobernutara iristen. Zeinek gure buruetan hori superatutako pantaila bazan historian. Hori gizakiaren evoluzioa aurrera egin duen bezala eta munduarena eta etikarena, hori ja onartezintzat geldituko zala uste genuen. Hasta Hollywoodentzat ere gaiztua ziran, ja pelikuletan aspalditik alemanak. Zeinek esango zigun, zeinek espero zuen ikusiko genuenik berriz ultranazionalismo hori nazien joerak, falangearenak demokratikotzat onartuak eta homologatuak. Eta gaina ordainduak bere eskainotara jun daitezen eta agintzen Vox Valentziako kultura eramaten edo naziak Alemanian bigarren indar. Ez genuen imaginatuko, ez da? Horrek esan nahi du dana bueltatu daiteke. Dana bueltatu daiteke. Hor daude arazoiek. Horregatik da importantia, nire ustez, lan hauek egitea. Eta xumetasunetik, azkenian ez da gehiago liburu bat baino, hitzaldi bat baino, baina zenbat eta gehiago egiten badegu, eragina handiagoa izango dugu, zenbat eta kultura gehiago, indartsuagoa izango gara, blindatuagoa egongo gara. Zenbat eta memoria gehiago, etorkizuna hobea izango dugu. Zenbat eta irizpide kritikoagoak eduki, orduan da gutxiago engainatuko gaituzte. Zenbat eta jantziagoa gizartea, orduan eta autodefensa gehiago edukiko dugu. Orduan, ikusi dugu Euskal Herria salbuespen bat izan dela. Hauteskunde europeotan, Europaren panoramarekiko zerbait desberdina dago behintzat, ezta? Baina nahi zut esan,
dena etorri leike. Horregaitik, eskerrik asko irakurtzagatik berriz herri